genekin ze partidu gara izango zen, biok asko genuen jokuan, pasatzeko, eta partidua gola punta, eta azkenean hasieratik izeneko batea gehala, aurre atzo baino entzazio horiekin, baina gola aukera aukero, eta haien lehenengo aukeran gorain dute. Eta hor beti bezala, balako kanporaketetan, tokatuko ikusiak, bultzatzea eta saiatzea hori eta ematen. Gure aukerak ikusi dugu, gaiek ere bereinak, oso parekatu izan dela lehiaketa eta lehiaketan ere ona izan da. Azkenean, izan dugu gola egin, eta malentu, izan dugu garipena dugu eta eta lehenengo gozek laburpena dugu, muskatea osnarketa, berdintxu, kanporaketan hona dian. Oso berdindua dena, atzo penalti bat egin galdu genuen, pero egia da beste bat izan zela, eta gaur ere, txezkenean, gehatzea zentzatxo egin izan dugula ez gola egin, eta ez da egin ditu gola aukera guzti horiek sortu. Beste impresio helburu bat egin zen, baina izan da, beste oso politia, gazteak nera eman dute, ikusten guztu indiala, esperientzia politia izan dela bai gutzat bai berentzat, eta kontaz ikastan, eta jarraitzea dago ezkera. Bueno, la primera parte del partido la verdad es que han dominado ellos el juego y luego al salir en la segunda hemos dominado más nosotros y hemos sacado mucho más balón y bueno, el resultado pues eso, no ha sido el que queríamos y sobre la primera fase pues ha ido pues normal. Cuando quieras. Bueno, lehenengo partean ez dugu dominatu asko, baina gero bigarren partean baloia ikutu dugu eta ondo jolastu dugu. Fasea nahiko ondo jolastu dugu, baina kostatu zaigu lehenengo partidua, baina bigarrena ondo jolastu dugu.